Sabino eta Luis Aranagoiri anaiek diseinatu zuten. Hasieran Bizkaiko ikurrina izan bazen ere, horren onartua izan zen ze euskaldun guztien ikur bilakatu zen. Gorretza dinuen, edo esaten da, erretza bera dela, kuruze berde hori San Andresen kuruzia da. Horrek egiten dautzo erreferentzia San Andres egunez izan zen Arrigorriako guduari, eta Bizkaiko independentziaren ikur edo hartuleik hori, eta gero bestia zuriza, danenganetik fedia edo jangoikua irudikatu nahi dago. Debekatua jazarpen latzena Frankoren diktaduran jasan zuen. Milaka dira gertatutakoak. Simon Arrietak, Antzuolako batzokiko emakumeak, antzezpenetan erabiltzeko sortu zuen oihalau. Nazionalek ikusi zutenean, ikurrinaren gainean Espainiako bandera marrastu eta txapel beltza gorriz margotu zuten. Herritarrek estimu handia zioten ikurrinari, askatasunari lotutako ikurra zen. Legitio etorri zen behin, iparraldetik etorko zen kontezu jate bat, eta ekarren ikurrin txiki bat. Eta zema jente batu zen, Abadien moilan ikurrina ikusten. Azkenean, 1977ko urtarrilean, San Sebastian bezperan, legeztatu zuten. Aurreko hileetan baina gero eta sarriago ikusten zen kaleetan eta batez ere ekitaldi politikoetan. Oso une berezia izan zen Atotxan, Derbian, Kortabarria eta Iribar ikurrinarekin zelairatu zirenekoa. Azken baten simbolo bat da, eta simbolo horren atzien daon askatasun naiz beste mila gauza dauz. Eta hori jartzen zen aurretik beste guztia eskatzeko. 120 urteren ostean badu oraindik aldarrikapen kutsurik. Simboloak. Herri gisa ikusgarri egiten gaituzten ikurroiek. Unkitu egiten gara hauek erakustean edota ikustean. Gure eskutan ditugunean eta baita besteek dutenean ere. Simboloen artean, bandera da indarrandiena duena, eta ikurrina da Euskaldunon bandera. Ikurrina, 120 urteko historiaz dago bermaturik. 120 urtetan ikurrinaren inguruan eman diren bizipenaz, dulantziaz, eta baita sufrimenduaz ere. Baita garaipenaz eta borrokaz, jasarpenaz eta erbesteaz ere. Paper batean sorturiko ideia horretatik, 120 urte pasadiraia da, eta denon laguntzari esker, ikurrina, doan lekura, herritar guztiek, arrotasunez erakusten duten entxeina bihurtu da. Badakit topikoa dela, baina beti esaten duten bezala, nondik gatozen jakin behar dugu eta nora goazen, baina nondik gatozen ere bai, ezta? Nik usten dut simboluak ez bai debekatzen ez dago simboloik. Simboluak ekoitzen dira debekatzen dianean. ¿Tú crees que las banderas son necesarias? Como símbolo, sí. Como símbolo, pero no para separar a la gente. A mí no me gusta nada que separa a la gente. A mí me gusta todo que une a la gente. Entzako dia, zakizure nortasunan parte da, orduan ikusezunean identifika hoiten zean nungoa zeran, eta horrela ikusten, bai, biharzkoa dira. Yo soy cubano, compadre, y le voy a decir una cosa. La bandera es muy respetada en mi país, porque es la sangre derramada. Es la trascendencia y la tradición de los ancestros y todos los muertos lo que hoy en día somos. Por lo tanto, debería existir un respeto a la bandera, siempre. Gure ikurra zala, gure ikurrina. Zen esan nahia, herriaren ikurrina, gu ginean nortasunaren ikurrina. Ikurrina, Euskaldunen bandera da. Gure koloreak, gure simbologia, jatorriko historia ezagutu edo ez. What was the name of the flag? Iguriña. Ez dakit nondik atea dan, ez dakit noiz.
Pentsatzet oso zarra ez dela izango, baina ez dakit. Ez dakit, 200 bat urte igual. No sortu zuen ez dakit, baina historia asko izan dudula, bai. Aha. Hoi dela 100 urte, 30 urte, nola jarri zuen. Lehenoko historia ez dakit nik hainbeste. Sabino Aranak asmatu edo sortutako ikurrina dugu. Ikurrina! Astelena, 1884ko uztailaren 14, arratsaldeko 6:00. Bilboko Korreo kaleko 24. zenbakiko 2. solairua, bulebarreko izkina batean. Sabino eta Luis Arana anaiek sortu zuten Euskaldun Batzokila elkarteko bazkiderik zaharrenak, Ziriako iturri karlista ofizialoiak, artilez egindako bandera 3 kolorekoa zintzilikatu zuen. Ikurrina, Euskal Herriko kaleetan jasotzen den lehen aldia da. Este año se va a celebrar el momento en el que Sabino Arana inventó o creó la ikurriña. Ikurriña, si hacemos la traducción literal, es bandera, pero solo lo utilizamos para la bandera de la comunidad. Al resto de banderas no le diríamos nunca ikurriña. La ikurriña, bueno, fue una creación que va a hacer Sabino Arana. En la mayor parte de ocasiones se suele decir que es un prototipo, para entendernos, de la inglesa, en la que él decidió meter una serie de elementos simbólicos. The green, red, and white one, right? Igual izango da, diferenten, komunia diferentiak eta bakoitzan koloriak eta, baina ez da seguro. Is this the right way up? That's the Basque flag. Okay. It's similar then? It's similar to the British flag, to the Union Jack. Different colours, but similar. Yeah. And what do the different colors mean? What do they represent? Irakurrietan arabera, hasiera baten sortu zen, zala gorria hasieran. Bizkaiko ikurrina, bandera hola zalako. Gero jarri zaiola berdea, kis berde bat, oizalako Gernikako arbola eta hori dena. Eta gero jarri zaiola txuria, kristautasunan. Sabino Aranaren arabera, kolore bakoitzak esanaia berezia du. Kolore gorria, Euskal Nazioaren simbolo moduan hartzen da. Kolore berdea, San Andres gurutzea, Bizkaiko instituzioen eta independentzaren aldeko da. Arrigorriagako gudaldiko gaingarriaren omenez, 1888 urteko San Andres egunean. Eta latindar gurutze zuria, kristau simboloa da. Gauza guztien gainetik dagoen jainkoa. Horrela ikurrinak simbolizatu eta zabaldu egiten du Arana anaien honako lema hau. Jangoikoa eta lagizarra. Ikurrina, Sabino Aranak sortu zuen haren anaia Luisen lankidetzarekin. Bilbon jarria izan baino hilabete batzuk lehenago. Ia 40 urte beranduago, Luis Epera kontatu zuen, letra, armarria eta bestelako simbolo batzuk aukeratzen ari zela elkarte hartako fatxadan jartzeko, anaia hurbildu zitzaion eta galdetu zion. Ze iruditzen zaizu Bizkaiarentzat egin dudan banderaren diseinu hau? Sabino Aranak koloreak adierazi zizkion, eta Luis anaiak marraztu eta markatu egin zituen. La ikurriña, que en un primer momento crea, como digo, Sabino Arana como un elemento nacionalista, realmente a medida que va pasando el tiempo se va a quedar integrado como un símbolo de toda Euskadi, independientemente de las ideologías políticas. Más cuando el gobierno vasco durante el 36 la toma también como emblema, como símbolo, en este caso de toda la comunidad. Muchas de las batallones requetés también, de hecho, la van a tomar. Ikurrinaren ofizialtasuna, etzen iritsi Bigarren Errepublikako eta Euskadiko lehen autonomi estatutuko eperaldirarte. Ordurarte, alderdi ezberdin arteko eztabaidak okertu egin ziren, Euskadiko bandera zein izan behar zuen erabakitzeko. Azkenik, 1926ko urriaren 19an, Jose Antonio Agirre lehendakaria buru zuen Eusko Jaurlaritzak,
Ikurrina euskal bandera ofiziala izendatu zuen. Proposamena, lehen euskal gobernu hartako industria saila zuzentzen zuen, Santiago Aznar sozialistak egin zuen. Une hartatik aurrera, Arana anaiek 40 urte lehenago diseinatu zuten bandera, herriko eraikin ofizialak janzten hasiko da. Aldaketa bakar batekin, gurutziak hasieran diseinatu baino zabalagoak dira. Ustez, gerra garaian, nabarmen baino nabarmenago ikusitezen itxasontzietatik. Ikurrina noski, ohiko simbolo bihurtuko da. Eraikinetan, herriko jaietan, edota ospakizunetan hartuko du tokia. Baita elizkizun eta hileta ospakizunetan ere. Mila 1945 Alemaniaren menpetik aske geratu zenean, iparralde izan zen Ikurrina jartzeko askatasuna izan zuen euskal lurralde bakarra, eta hegoaldeko euskaldun askok han aurkituko zuten entseinu zurigorri eta berdea ikusteko aukera bakarra. Beste aldea joaten ginean, gure gauza pozgarria izaten zen Ikurrina ikustea. Goazen elkarrekin antxedango dugu. Donibane Loitzuneko plaian, han badaude jolasteko eta deporte egiteko toki batzuk, eta ikurrin batzuk hain zuzen. Ikurrin horiek atzian dauzkaula argazkiak ateatzen. Iturrian zer dagoen, oazen lehen baiten. Baina Ikurrinaren iraupena ziurtatzeko irrika Atlantikoaz bestaldera iritsi zen. Iturrian zer dagoen, ikusten zaitudan eroko. Garai hartan, Amerikako euskaletxeak izan ziren euskal nortasuna bizi-bizirik mantendu eta zaindu zutenak, eta inguru horretan Ikurrina nortasun horren simbolo gorena bihurtuko da. Ez da ongizona bakarrik eotea. 45ean aitak Venezuelan zeon eta ara joan ginen itxasontziz. Oazen ikustera Iturrian. Venezuelan 45ean heldu ginen ara. Noski hori han euskaletxean Ikurrina jarri eta zeuden. Eta dantzetan eta guztietan erabiltzen zana, noski. Gerra Zibilean bandera ofiziala izendatu eta berehala, tropa matxinatuen aurka borrokatzen diren gudari batalloien ikur bihurtuko da ere. Honako hau Ikurrina historikoa da. Ikurrina hau EAJaren egoitzan egon zen, 1926ko uztailaren 19 arte. Hain zuzen ere, erregimen frankista ezarri zuen altxamendu militarrak gertatu zen arte. Ikurrina hau nazionalista batek babestu zuen eta gordeta izan zuen Franco hiltzen arte. Orduan EAJari itzuli zion eta EAJak bere egoitzan jarri zuen. Ikus dezakezuen ez, oso ondatuta dagoen Ikurrina da. Denboraren iragaitea kalte egin baitio, eta ez dago kalean erakusteko moduan, baina egoitzan zegoen jarria, batzarraretoan, lehentasunezko lekuan.
Historia handiak eta txikiak daude Ikurrinen inguruan. Haien artean aipatzekoak dira unitate militarren esku egon zirenenak. Ikurrina hoietako askok Euskal Unitate Militarraien borroka, gorabera edota sakrifizioen historia biltzen dutelako besteak beste. Hemen ditugunen artean bat beti aurrera konpainiaren Ikurrina da. Saseta batalioiarena hain zuzen, izen hori Euskal Armadaren antolatzaile izan zenaren omenez hartu baitzuen. Ikurrina hau Saseta batalioiak gudan erabili zuen, eta azkenean gorde ahal izan zen, etzen matxinatuen eskuerori eta gaur egun gurekin daukagu. Sin embargo, estos milicianos vascos que rezan fervorosamente antes del combate no pueden ser los que pongan en peligro esta civilización. Gerra zibilaren hasiera mintzan, nik egin dituen elkarrizketen arabera, bai gudari eta bai miliziano egin dian elkarrizketen arabera, bataioi nazionalistek soilik erabiltzen zuten Ikurrina, bataioi errepublikar, sozialista, komunista eta anarkistek bakoitzak bere bandera erabiltzen zuen, komunistek eta sozialistek gorria, anarkistek gorri eta beltza, eta errepublikarrek eure bandera errepublikarra. Batez ere esan simbolo bat nazionalistentzat, simbolo bat zen, eta gero ja ondoren hamarkaden poderioz eta batipat frankismoak egin duen txikizioaren poderioz eta berak errepresaliatutako gizarte honen ondorio gisa, bizkat bilakatu da ikur bat, herri honen ikur bat, baina hasieran gerraren egun horietan nazionalistentzat soilik zen simbolo Ikurrina, oso argi zuten anarkistek, komunistek, sozialistek eta republikarrek hori etzala euren bandera. Mila 1927ko ekainaren 19 hartu zuten frankistek Bilbo. 20.000 gudari inguru erretiratzen hasi ziren Kantabriara. Euskal Entxeina ilunpera itzultzen da. Eta segituan legetik kanpoko simbolo bihurtuko da. Euskal Batalioiei soldadu frankistek konfiskatutako Ikurrinen artean, asko gerra garaikur bihurtuko dira, eta museo militarretan jarriko dira erakusgai. Baina Euskal Gudariek Ikurrina eskutan borrokan tinko jarraituko dute beste fronte batzuetan. Baita beste hainbat gudatan ere. Baina 40 urte beharko ditu Euskadiko airean berriz askatasunez zabaltzeko. Bigarren Gerrate Mundialean, bai, ez da, pein borrokatu zuten errepublikare Espainiarrek, eta gero ere Frantzian bereien paseo triunfal militar horretan nola ere euren bandera jarri zuten, eta Ikurrina ere hortartean egon zen, ez da, gudariek edo, behintzat Euskal Nortasuneko nazionalistak ziren borrokalariak ere Bigarren Gerrate Mundialean parte hartu zutelako, oso argi daude, iruditan ikusten da, eta argazkietan ere argi ikusten da nola Ikurrina paseatu zuten euren simbolo bezala, bere harrotasunez, inoiz ez harrokeriaz, Frantziatik, ez da. Tropa errepublikanoen porrotak errepresio bide basatia martxan jarri zuen, euskal kultura eta euskal herriaren aurka, bereziki hizkuntzaren eta simboloen kontra eginez. Garaileek, 1927ko apirilaz gero, euskara debekatu zuten, eta bide beretik etorri zen Ikurrinaren erabileraren kontrako debekua ere. Goratzen naiz behin, legeitiora joan boltatu ginean, mercedariotara joanten nintzen eskola, eta behin nire paperetan Ikurrin bat marraztu nuen, kolorekin, ez da? Eta fraileak ikusi zuenia, masaileko bat eman zidan. Eta, noski eski garai hartan hemen hori oso debekatua zean. Erregimen totalitario sortu berriaren kontrako aurkakotasunaren simbolo oro, errotik kentzea beharrezkoa zen, eta garailen errepresio gogorrak milaka euskaldun eramatzituen erbestera. 1926ko udan,
Matxinada hasi zen une berean, piztu zen exodoak Frantzia hartu zuen lehen jomuga. Gutxira, Belgika, Holanda eta Britainia Handia bezalako beste herrialde batzuek euskal erbesteratuen koloniak hartu zituzten. Milaka euskal haur iritsi ziren garai hartako Sobietar Batasunera, gerratik iesi eta euskal simboloen bidaia ere haiekin batera hasi zen. Euskal bandera beti egon zen Gurs, Bearn eta Perpignanetik gertu zegoen Arxele bezalako konzentrazio esparruetan, baldintzarik gogorrenak sufritzen amaitu zuten erbesteratu haiekin. Bien bitartean, Eusko Jaurlaritza erbestean antolatzeko eta Euskal Herriaren borrokaren sugarra piztuta mantentzeko asmo betean zegoen. Erbestean zegoen Eusko Jaurlaritza, saiatu zen pixka bat, erbestean zeuden alderdi eta sindikatu guztien arteko koordinazio bat, edo, batzen, saiatu zen ideologia horien inguruko organizazioak batzen, erbestean, antifrankistak ziren personen arteko batuketa bat, nola ez, Frankoren aurka, ezta. Eta hor, ikusten da 80. hamarkadan, Consejo Consultivo Baskoren errazi batzutan Ikurriña, eta Consejo Consultivo Baskoren hortan ere ideologia desienteko jendea gontzan, tartean ere anarkistak txapuzorekin. Hortaz, ikusten da, saiakera bat Eusko Jaurlaritzaren aldetikan, ideologia guztitako jendea batzen Ikurriñaren inguruan, edo behintzat Eusko Jaurlaritzaren inguruan, Eusko Jaurlaritzak erabiltzen zuen Ikurriña bere simbolo gisa, Ikurriñaren inguruan ere bai, ezta. Ikurriña klandestinoa da. Ikurriña erakustea, erresistentziazko jardunbide bihurtzen da, baitaren iraupena zaintzea ere. Euskadin, Ikurriña frankismoaren kontrako erresistentzia hasiberriaren jaurtigai bihurtuko da. Errepresioa oso gogorra bazen ere, eta erregimenari kontra egitea suposatzen zuenez, gerretzen oraindik amaitu, eta haren alde borroka egiten zutenen koloreak Ikurriñarenak izaten jarraituko zuten, inoiz baino gehiago. Edozein aukera aprobetxatzen zen, euskal geografia osoa, Ikurriña eta askatasunaren aldeko aldarrikapenekin josteko. Aberri eguna, beti zen aukera bat. Dena den, Ikurriña beste egun seinalatu batzuetan jarri izan zen. 1956an esaterako, etorkizunerako mugarri izango zen ekintza ikusgarria egintzen. Sasoi hartan, Joseba Elosegi Donostiarrak 31 urte zituen. Saseta batalloian teniente kargoa izan zuen, eta harekin Gernikako bombardaketa bizitzea tokatu zitzaion. Frantziara ihes egin zuen, eta han erresistentziak nazien kontra sortutako espioizare bateko kidea izan zen. Gerra amaitu zenean Donostiara itzuli zen. Baina ez zuen ordea bere borrokan etxi. 1956ko uztailaren 18. bezperan, altxamendu frankistaren urteurrena zela eta, Joseba Elosegi, bikidea bertzalen laguntzaz, Artzainonaren katedralaren orratz itxurako dorreak dituen 75 metroak eskalatu, eta orratzaren puntatik Ikurriña handi bat zintzilikatzen du. Jarri ondoren, Josebaren agur irmoa jasotzen du Ikurriñak. Ekintza horrengatik, espetxe zigorra ezarri zieten Elosegiri eta bere bi lagunei. Beste askok, haren lekuko hartu zuten arkasitako borrokan, eta protesta modu ikusgarriak antolatzen jarraituko dute. Ia 20 urteko historian zehar, 70ko hamarkadara arte, Ikurriña, atzerriratua eta legetik kanpora, hegoaldeko euskaldunen memorian eta bihotzean bizirik iraungo du, eta modu ziklikoan, agertzen jarraituko da,
Euskal Herri guztiko eraikin eta menditontorretan, eta Euskal Hirietako zerura egan begira. En el monte, los líderes del Partido Nacionalista Vasco rinden tributo. Es el día del Gudari. Estas tomas son recientes. Han pasado 30 años desde la guerra y para anunciar el Día de la Patria 1967 en Pamplona, los nuevos Gudaris llenan el país de banderas. Trepan de noche a las torres de las iglesias y clavan allí la Ikurriña. La bandera proscrita por Franco aparece en lugares inesperados, en monumentos del régimen, en la Plaza de la Constitución de Donosti, el día de la tamborrada. Ahora estamos en Burgos, día de la Hispanidad. La operación Malato. La bandera vasca amanece en la torre de la catedral, en el corazón de España. Es la hora del desafío y del riesgo. Para la resistencia vasca, el haber Yeguna de Pamplona tiene trascendencia especial. Una nueva ofensiva. Ikusten badezute, zuaitzak baindik ez dakate ostorik eta da aber eguna. Behin eskatu zidaten, aber joango nintzaken Iruñan eintzen ospatu zen aberri egunera eta hura filmatzea. Esan nuen, baietz. Estas tomas dan una imagen clara de esa voluntad del pueblo vasco. Durante 5 horas la policía española no pudo dominar a los manifestantes. Alderdiko jenden bitartez, jakin izan genduan Gazteluko plazan bazeola abertzale bat, mediku bat, Doxanda Baratz medikua. Baimena eman zigun bere etxetik hori egiteko. Gizonen arteko zentzugabekeria, bitartean mugagabea gizon... Noski arriskua bazean, jendeak ikustea eta ni filmatzen ari nintzela eta egin nuena da persianak jetxi pixkat ilun xamar barruan eta eskatu nion beste batzuei aurrean beak jartzea. Eta nik haien artean pixkat atzeago gainea jarri nuen olako mainderi beltz bat, eta grabatu ditun, danak. Eta bestetik indar zapaltzailea. Eira, hor, zekarten gizon hori. Hori zekarten nian, horietako bat, ni neon tokira behiratzen ari zen. Nik pareko etxeko telatuan nengoenez, enuen behar bezala ikusteko aukerrik izan. Jaurtiketari argaziak ateratzen ari nintzen, denok argi geneukan gure zeregina. Enintzen behan kaleko istiluetan egon. Iruñatik atzera beste aldera joateko bueltatzen ari nintzala, Irurtzunea iritsi nintzanean, eta bi aitza hundi hoien artetik pasatzean injoala, bi aizpak edo bi aitzak, izugarrizko ikurrin bat jarri zuten. Zintzilik.
Bi aizpeko ekintza ongi prestatu behar zen aurretik. Zailtasun handiko bi pareta igo behar ziren. Aurretik prestatu genuen dena egun horretarako. Txirrika batzuk itxatxi genituen eta Donostiako lagun talde bati esker aurreko egunerako loturak prest edukitzea lortu genuen. Ikurrin ikaragarria zen eta pixu handia zuen. Goizeko 8 izango ziren. Etxera iritsi berrian nintzen bi aizpak arkaitzetatik. Telefonoak jo zuen. Guardia zibilak ziren deika. Anaia zaharrenak hartu zuen. Goimendi eskolako zuzendari baitzen. Sokei buruzko azalpenetan ari zirela entzunuen. Halako zerbaitetaz ari ziren. Anaiaren gana hurbildu nintzen zer gertatu zen jakiteko. Eta esan zidan, guardia zibilak dira. Ea joan gaitezkeen Gipuzkoarrek jarri duten bandera separatista kentzera. Noski, ze gertatu zen onginekien nik, ezta? Eta esanion, esai ez du materialik ez daukagula, aste santuan gaudela eta jende guztia kanpora doala, Pirinioetara edota beste edozein tokitara, eta ezin dugula zer egin. Ahal izan genuen moduan, arazoa gainetik kentzea lortu genuen. Hirurogeiko hamarkadaren erdialdean izan zen, gutxi gora bera. Eskalada talde bat osatua genuen, eta garai hartan kontzientzia abertzaleko giro batean bizi ginen. Eta badakizu, debekatuta dagoenak beti tentatzen zaitu. Baina egia da, esan ohi den moduan, kausaren alde ere izan zela. Horregatik iristen zailak izango ziren txokoak bilatu behar genituen, ikurrinak ahalik eta denborarik luzeena iraun zezan. Bizitza ez da uskeria, edan ase arte beretik ez da aski izango. Caen en paracaídas sobre el campo de fútbol. Beste metodo bat izan genuen, mortero moduko tutu batzuekin egiten genuena. Ikurrina jaurti eta jausgailu txiki baten laguntzaz, geldi-geldi erortzen zen toki jakin batean. Denbora ez da luzea, ustelak lurpera. Egi, Enbata iparralden, edo eta bezalako taldeek ikurrinaren aldeko aldarrikapen ekintzak antolatu eta egiten dituzte egun eta toki seinalatu hoietan. Ekintzak areagotu egiten dira, baina kalkulu dezente komplikatuagoak egin behar dira. 1975ean, Bergaran, ikurrina bat goi-tentsioko kableetan zintzilik agertuko da. Helburua, handik entzeko ahalik eta oztopo gehien izatea. Ordutik aurrera eta hurrengo urteetan zehar, 300 gora bandera zintzilikatuko dira metodo hori bera erabilita. Protesta horiek guztiak eta haien inguruan sortzen diren manifestazioak eta istiluak euskal diasporaren laguntzarekin zabalduko ziren. Iparralden bizi duten egoera kontraste egingo du penintsulako Euskal Herrian gertatzen ari denaren aurrean. Han, normaltasun osoz, airean dabil ikurrina, beste edozein simboloek bezala. Ni gogoratzen naiz nola 60 hamarkadan askotan juten ginen iparraldera, Frantzira esaten genuen, orduan, eta han ikusten zen erabat askatasun giroa, zeren han ikurrina ikusten zen leku guztietan, eta hegoaldian hori imposiblea zen, zeren debekaturik zegon. Orduan, ni oso txikian nintzen, baina, bueno, kuriosoa zen. Hemen alde guztietan ikurrina, souvenir guztietan, eta hegoalden berriz ez. Orduan, erosten genituen ere diska single, diska txiki horiek, eta, bueno, beti ikurrina portadan, gero honeak hartzeko beti beldurrez,
muga pasatzeko, eta horiek dira nire oroimenak, nire lehenengo oroimenak Ikurriñari buruz. Agirre lehendakariaren hileta ospakizuna horren adibide da. Agirreren gorpua iparralden hartu zuten, eta Euskadiko lehen lehendakariari zor zitzaizkion ohore guztiekin gainera. Hegoaldean ordea, ez zutenaren heriotzaren albistari jaso komunikabideetan, ez da Biarritzen ospatu zen haren ehorzketaren berri ere. Simbolo bakar batek soilik aitortu zuen harenganako zorra eta maitasuna. Ehorzketa ospatu bitartean, dolu xingolaz jantzita zetorren ikurriña bat agertu zen Donostiako Urgul menditontorrean. Ikurriña agertzen da Arantzazun, Ernio menditontorrean, Oiartzungo kaleak hartzen ditu, Andoain eta Aralarren, Guardia Zibilak zituen kuarteletako murrugo tortuetan jartzea lortuko dute. Urbasa, Dos Hermanas, Gorbella. Euskal Herriko menditontor guztiak, entxeinarentzako babesleku bihurtzen dira. Eta poliziak, naiz Guardia Zibilak, paretik kentzeko aginduari erantzun ezinik dabiltza. 60ko hamarkadaren amaiera aldera, Ikurriñaren presentziak Euskadiko eta bertako menditontorren mugak gaindituko ditu. Eta euskal alpinistek beste mendigaraietara bideratzen dute mundu bazterretan. 1967an, 8 euskal mendizalez osatutako espedizio izan zen, Peruko handetako hainbat tontorrera igotzen lehena. Durangon, baziren gazte batzuk Eusko Gaztedi taldekoak, Gerediaga elkarteko kide ere bazirenak. Azoka ospetsua hortik jaioko zen. Kontua da, gazte haiek ikurrin txiki bat eman zidatela azken agur gisa, eta esan zidaten Saianendila ikurrinura han jartzen. Nik eramateko konpromisoa hartu nuen, noski. Banderarik ez eramateko erabakia hartuta zegoen, baina nik ura eraman nuen, eta azkenean gustatu zitzaien eta ondo onartu zuten. Espainiako Federazioarena desagertu egin zen, beraz, orain lasai esan daiteke neuk desagerrarazi nuela. Itzulitakoan hainbeste domina eta hor jaso genuen. Espainiako bandera munduko mendi altuenean jarri dute zioen albistea zabaldua baitzen. Baina egia jakintzen salaketa baten bitartez. Bilbon egin zen proiekzio batean, diapositiba batean, ikusi zutelako. Eta horrela gertatu zen gu guztiok atxilotzea. Orduan Federazio Eusko-Nafar izenarekin ezagutzen zen hartako presidentea barne. Azkenean nire gain hartu behar izan nuen erantzukizun osoa. Gainerako lagunak libre utzi zituzten, eta ni erruduntzat jo ninduten. Baina oso harro eta pozik nago. Jende gaztearekin hitz egiten duzunean, nire semeek ere oso ongi ezagutzen dute historioa txikitatik kontatu diedalako. Jendeak ezin du sinistu horrelako kontu batengatik espetxean sartu izana. Alegia, horregatik norbait kartzelan sartzea. Azkenean, salaketa artxibatu egin zuten, presioa indartu zelako nazioarte mailan eta estatutik kanpora inork ez zuelako ulertzen, ohore guztiekin hartua izan zen espedizio taldea atxilotu nahi izatea. Baina urteen joanean, eta demokrazia garaian sartuta bada ere, Ikurriña beti egon da polemika artean. Askotan aurkitu da banderen gerra deitu izan den gatazkaren barruko liskarretan sartuta. Egin den erabilpenagatik edo bestelako simboloen aldamenean jarrita azaldu delako. Nafarroan esaterako, oso edatuta egon bazen ere, Ikurriñak alderdi ezberdinen arteko urrunketa politikoa pizten jarraituko du.
Demokrazia garaian, ikurrina jarri edo eraman nahi izatea, zigortu edo baztertzeko arrazoi bihurtuko da. Eta legeztatu zenetik, 30 urte bete zirenean, 2003ko simboloen legeak, udal eta eraikin ofizialetan ikurrina jartzea debekatuko du berriro. Dagoeneko 100 gora dira ikurrinak bete dituen urteak, eta apurka izan bada ere, haren koloreak simbolo baten adierazpen grafiko modura erabili eta zabaldu dira besteen bat euskarritan. Egun, ohikoa da balkoietan eta banderagetan zintzilikatuta ikustea. Toki estrategikoetan kokatuta dago, eta haietako batzuetan funtsezko faktore bihurtu da munduko 11 lekutatik etorritako herritarrentzat. Arrotasuna bai, baina arrokeririk gabekoa. Bai, egia esan gu oso harro gaude egin dugun lanarekin. Kontutan izanik hasiera batean guk marraztu egiten genitula ikurrinak eta disolbentez josita bukatzen genula eta kriston kolokoiak harrapatzen genitula, bai, egia esan da gure semetxo bat bezala, gure alabatxo bat bezala. Bueno, gu talde bezala hasi ginen 1997 urtean era iraunkor batean jartzen, bai? Naiz eta urte batzuk lehenago ere data esanguratsuetan jendea jun eta ikurriña jartzen zuen. Eta hortikan egunero mototikan pasatzean beti txak, ez? Begiratzean, ikurriña begiratzean, hori zirraratxo bat, ez? Hor gorputzean sortzen zitzaidana, niri, ez? Eta egia da ikono bat bezalakoa dela, zeren Donostitikan pasatzen diren turisten 100% portzentai ikaragarri bat hor gora igotzen da ikurriñakin argazki ateatzea. Belonadora joango nauk, belonadotik Malagara, Malagatik Zeutara, Gazetatik Txidalara, destinu petrala, hause duk hause. 2004 urtean, ikurriña egon beharrean, batean piperpotoa ikusi genuen, bandera espainiarra ikusi genuen, eta Donostiako udaltzainan zegoen lagun batek deitu nindun telefonora, eta esan zian, aizu, begira, hau gertatu da, piperpotea jarria dago, baina lasai, ze harrapatu ditugu, eta dirudienez polizi nazionala dira. Orduan, harrapatu zituzten, lau polizi nazionala, hor, eta gehiago ez dakigu. Hirurogeita hamarkadako urteak urte oso garrantzitsuak izan ziren. 40 urteren ondoren, Pirinioetako hegoaldean, azkenik, ikurriña, eskubide osoz jarri ahal izan zedin. Izango zen 1971 edo 12 urtean, Oñatira junginan, gurasoak eta osaba izebak, familia, hartzain txakur lehiaketa zegon, eta area junginan denok ikustea. Area iritsi, kanpa handi batean, eta ikurriña zeon zintzilikatuta, eta jende guztia, lehiaketa ezan importatzen. Curiosa, aunque en sus tiempos pues también tuvo algún inconveniente, fue la ocurrida en el 79. 1972ko ekainean, menditalde bateko presidente nintzen, Iruñeko Donibane menditaldekoa hain zuzen. Eta hegaluzearen arrantzan ibilitakoa nintzen Bermeoko itsasontzi batean. Oso harreman polita egin genuen hasieratik, eta Bermeoko arrantzaleak eta Iruñeko mendizaleak batu eta senidetzeko asmoz, finalisten festara gonbidatu genituen. Festa horretan, dominak banatzen dira tontorrak egiteagatik, eta Bermeotik autobusak etorri ziren hoietako bailararaino. Eta Elizako dorrean ikurriña bat agertu zen.
Festa amaitu zenean, bazkaltzera joan baino lehen, ikurrina atera genuen eta argazki piloa egin genuen. Festa eguna joan zen eta ez zen ezer gertatu. Baina egun batez Bermeon, abizenez unanu ezen gazte bati, Guardia Zibila atzetik zuela abisatu zioten. Eta hala zen, Guardia Zibilak etxeraino joan zitzaizkion eta errolu bat topatu zuten. Argazkiak atera zituen eta hantxe ginen egun hartako guztiok. Guri berriz Guardia Zibilak sekula ez zigun ezer esan. Bermeotik abisua pasazigutenan gertatutakoaz. Unanua atxilotu zuten eta arrantzaleei haien zain egun ondoren Guardia Zibilek dena konfiskatu zieten. Orduan Kanarietara askotan joan eta Koronas tabakoarekin, kaseteekin eta horrelakoekin itzultzen zirelako. Baina kontu horretan guztian bitxiena da guri nafarrei ez zigutela hitzik ere esan. Gero, hementxe daukat, Mika xamarra bainaiz. Hau da lagun hark, Guardia Zibil baten semeak ekarri zidan ikurrina, eta oraindik lagun izaten jarraitzen dugu. Baina hemenetaren saltsak hasi zirenean leku aldatzea eskatu zuen. Hau ez da nire guda esan zuen, eta Mallorcara aldatzea eskatu zuen, baina ez dutaren adiskidetasuna galdu. Eta hau da hain zuzen ikurrina hura, Guardia Zibil baten semeark ekarri zidalako, Donapaleutik ekarri zidan, eta nirekin daukat okerrezpanago 59 geroztik, eta kariño handiz gordetzen dut. Garai hartan, 1970 hamarkadan, edozertarako ikurrina erabiltzen zen, eta pegatina zen, ez dakit, nik uste dut zala medioa gauzak errebindikatzeko. Orduan hemen baditut batzuk, adibidez, Euskal Unibertsitatea, baita ere Gernika kuadroa Euskadira etortzeko, baita ere hemen badago bat, orduan errebindikatzen zen ere Euskadira etortzea, kuadroa. Hau nik uste dut izan zala lehenengo aberri eguna Gasteizen ospatu zana eta ja ikurrina legalizatuta. Mila 1975ko azaroa, Franco hiltzen da. Askatasun itxaropena indartu egiten da, baina ziurgabetasun eta tentsio politiko giro orokor batean. Hurrengo hilabeteetan, politikari dagokionez, erregimenaren malgutasun tarteak, protesta, manifestazio eta poliziaren aurkako istiluekin nahasten dira. Giro oldarkor horren baitan, gero eta babes handiagoa jasoko du ikurrinaren legalizazioaren aldeko eskaerak. Erregimeneko hainbat sektoreetan, pauso txikiak ematen hasiko dira eskaera horri erantzun eta aldi berean ikuspegi kontserbatzailenen haserrea ezpizteko. Euskal gizarteak agintarien nahiak gaindituko ditu eta entseina berez legeztatuko du. 1976ko abenduaren 5ean, Jose Angel Iribarrek eta Ignacio Kortabarriak Atotxako futbol zelaian ikurrina atera zuten. Nein edan nahiak eskatu zian ikurrina egitea. Baina etxien esan zertako. Partido hortan ez nitxan inbitatua, orduan ez nun ikusi. Ni negoen lagunakin kalean, irratien usten gaina errealak partiduri irabazintzula, eta irratien esan zuen nola gertatu zen ikurrinen zea hori, ez? Eta orduan, momentuen izan zen emozioa, nire emozioa, ez? Hori esan da nik indako lan bat, uste nun, etzakala, hain itxan gauza egiten, etzakala besteko garrantzia, ez? Eta nun erten du eta Atotxan erten du, ez? Eta orduan, momentuan, gelditu nintzen pixka bat, impactatuta, ez? Posik. Hala eta guztiz ere, kostako zaio legeztapeneraino iristea. Atotxako futbol partidatik hilabetera, 1977ko urtarrilaren 16an hain zuzen, Etxarri Aranazeko bilera nagusian, Euskal Herriko alkatek ikurrina legeztatzea eskatuko dute. Segituan, ministro baten erantzuna etorriko da. Ikurrina legeztatu baino lehen, nire gorpuaren gainetik pasatu beharko dute.
3 egun geroago, 1977ko urtarrilaren 19an, San Sebastian bezperan, gobernuak amore emango du. Iruñekoa izango da, Ikurriña modu ofizialean azalduko duen lehen hiriburua. 1977ko urtarrilaren 25ko udal gobernuaren hitzarmenari esker. Pixkanaka, gehiengoaren onarpena eta gutxi batzuen desadostasunarekin, Ikurriña Euskal Herriko udal balkoi guztietan jartzen hasiko dira. Urtarrilaren 21. 1977. Emeretzean Donostin ipini ben Ikurriña legalizeta, eta handik egun bira ialegitxona ja plenu hartu gana erabagizia, eta derrepente ensan ari. Bueno, herri guztizia urtean kalera, da danaka plazara haunixen ikusten. Da gero bertatik sortu zen, manifestazioa eta herri guztizia egueltin monda, eta maitxugan bueltan berton kiosko ganetik beste mezu bat irakurritza. Asteguna zen, eta jente ganezka guana, herri guztizia guan kalien. Gero guztien da, musika banda hor agertzen da, eta udaletxeko balkoian dauzena, ume guztia txistularizak, pilo bat eguazan orduan txistularizak, da dana egun batetik bestera sortu nahiko hori zen, movida bat zen. Handik denbora gutxira zan aberri eguna. Orduan gogoratzen naiz nola urte hartan balkoietan eta ikusten zian Ikurriñak Donostian behintzat asko, Ikurriña asko. Ikurriñak gu beti uki baginun, ez ginen baina borrokatuko. Hori hizkuntzakin bezala da, ez? Zenbat eta presio gehiuki izaten dezua bai, nik gehiago hitz egingo dut. Hor sentitzen dezu, zuk nahi dezula zure askatasuna. Da zu nahi dezuna elegitu, bizitzan zer nahi dezun zan. Legeztapenak ordea, ez ditu konponduko Ikurriña erabiltzeko normalizazio arazo guztiak. Gernikako estatutuarekin, 1979an eta haren 5. artikuluari esker, Ikurriña Euskal Autonomia Erkidegoko bandera ofiziala izendatu zen. Dagoeneko, Euskal erakundeetan zabal-zabalik ikusiko da, baita erbestean lehendakari izandako Jesus Mari Leizaola itzultzen denean ere. Alderdiek hartuko dute mitin eta manifestazio ezberdinetan azaltzeko. You think the flags are necessary nowadays? It's almost a statement. It's almost a statement of cultural significance, and if you'll carry a flag, then that can be something that can unify people. But it doesn't have to be that it's a flag. It can be through music. It can be through dance, and in the Basque region, there's a lot of music and dance. It can be through food. It can be through community gatherings, through activism, through anything that brings people together. I don't think it has to be through a flag. Pentsamendu politiko bateko simbolo izatetik, erresistentziaren bandera izatera. Aldarrikapen simbolo izatetik, askatasun simbolo izatera. Batasun simbolo izatetik, konfrontazioaren bide izatera. Simbolo grafiko izatetik, kontsumo simbolo izatera.
Edozein delarik ere erabiltzen den arrazoia, ikurrinak 100 urte baino gehiago bete dituenean, aitzin-aintzinan jarraitzen du herri gisa ordezkatzen gaituen hori aldarrikatzeko. Onarpen ofiziala lortzeko bilkura guztietan eramaten den estandartea da. Eta noski, kirola ez da aldarrikapen hoietatik kanpo geratu. Naiz eta Euskadiko selekzioa ofiziala izan eta Euskadi bezala parte hartu, askotan gertatu izan zaigu podiumean banderak igotzeko garaian, Espainiar bandera jartzea, eta orduan guk igo behar izan dugu podiumean ikurrina eskuan genula. Ongi sentitzea, azkenean nik badakiz zer den espainolarekin konpetitzea, eta ez sentitzea kolore horiek, eta gero Euskadiko selekzioarekin ikurriña hartzea eta esan, hau da nire nortasuna asko posten zaitu, Eta nire kutxaran dakat ikurriña hoi, pegatina ikurriñana, nire euskalduna sentitzen egitelako. Da pixka bat zabaltzeko zure kultura zuzertzean, igual ikurriña bat eraman behar dezula hoz pegatuta, ez baizu ematen azkenen jendai berdintzaio nungoa zean. Hau 2003ko urtarrilaren 2 izan zen. Willy Bañales eta biok Eskotamutsen estazioak egopoloan duen base zientifikora iritsi gineneko eguna. Iparpoloa eta egopoloak lotzen zituzten lehenbiziko euskaldunak bihurtu ginen, han utzi genuen ikurrina. Baina Antartidako baliabide naturalak ustiatzea onartzen ez duten 12 herrialdeetako banderak baino ezin dira egon, beraz baseko arduradunak atera eta kendu egin zuten. Une batez ordea, hantxe egon zen airean libre dantzatzen. Zure herri txikia mapan jartzeak asko pozten zaitu noski. Berez, espazioan izandako 39 herrialde besterik ez daude. 39 horietatik, 3 ofizialki beren bandera daramate. Estatu Batuak, Errusia eta Txinak. Eta besteak, bere herriko banderaz gain, Estatu Batuetakoa edo Errusiakoa eraman behar dute. Eta Euskadi, nire bitartez, eta Basque Country horrela deitzen baitira espazio zentroetan nik egiten ditudan eginkizun guztiak, bere bandera espaziora eramango duen 40 edo 41 herrialdea izango da. Azkenean zoaz espainolarekin, eta askotan esan izan digute, ¿ondea la bandera? ¿Qué voy a ondear? Bastante que voy a, no ala hemen... egun behar detelako, eta gero jun izan geranean Euskadiko selekzioarekin eta sentitzen duzu, eta esatezu, orain moitu ezaken, egiten guztia, eta sentitzen duzu. Y es algo, bueno... Etxetik urrun nagoenean, bakardade ordu ugarietan, ikurrinak nondik natorren gogorarazten, eta edozein tokitan ahalik eta hoberen uzten saiatu behar dudala gogorarazten dit. Prepararme que allá donde vaya intente dejar el pabellón bien alto. Egun batean, Hendaian edo Baionan, ez dut ongi gogoratzen, ikurrin bat zeramaten mutiko batzuk ikusi nituen kamioi batean. Asko ongitu nintzen, ze noski, ura gerra ostean izango zen. Eta neure buruari galdetu nion, noiz ahalko dugu guk hori bera egin. Eta orduan, hemen legalizatu ala, hau da neure aukera esan nuen. Baina enuen ikurrina erosiko, ze denbora latzak ziren. Eta etxean oihalki batzuk nituenez, neu josi nuen. Eta hemen dago ordutik. Eta berri egon guztietan zabaltzen dut. Urtero. Nik oraindik berri egun guztietan zintzilik jartzen dut nire balkoian ikurrina. Nahiko sahartuta dago, zatik urte asko dira ja, balkoian jarri detela, baina aurten ere hor jarri dut. Diktadura garai beltzura bukatu zela sentiarazten ziran. Askatasuna zegoela sentiarazten ziran. Eta ikurrina eraman alizatea, ezer gertatu gabe, ia aldaketa politiko nahikoa zen niretzat.
Urteak aurrera joan ala, helduago egiten zara, eta konturatu gauzak ez direla hain garrantzitsuak. Agian, bandera bat eraman alizatea baino aldaketa garrantzitsuagoak badira. Baina gaur egun, oraindik, uda honetan, erantzun beldurgarriak ikusi ditut. San Ferminetan, Iruñan, ikurrina ateratzeagatik astindu duten jendea. Horrek ere atentzioa eman zidan, ezin izatea ikurrina lasai asko eraman Iruñan. Beraz gauzak agian ez dira hainbeste aldatu. Ez dakit gogoeta egiteko gaiak dira. Baina ikurrinak hor jarraitzen du. Ikur garrantzitsua da, bai lagunentzat, bai etxaientzat, eta agian guztiok gehien batzen gaituen ikurra izan daiteke. Nik oain ikusita atotxako imagenak, nik ez emozionatzen naiz leno baino. Nere belaunaldiari gertatzen zaiona da ez dula jakin edo ez ziote transmititu gertatu den guztia eta ikurrinen historia, ezta? 120 urte igaro dira. Ikurrina, entseina jakin bat edukitzeko premia horretatik jaiotako bandera hura, hasierako erabilera apala Bizkaiko bandera izatea zelarik, handituz joan dela herri bateko simbolo, herri bateko ikur bihurtu den arte. Batzuetan hain maitatua, eta beste batzuetan hain gorrotatua. Pozak, jasoak, gerrak ezagutu ditu. Klandestinitatean eta legearen barruan bizi izan da. Dantza egindaren inguruan, eta haren alde borrokatu da. Toki ugaritik agertu eta berriro desagertu da. Eta gailurrik altuenetan eta oso urrutiko lekuetan egonda. Nik uste, gaur egungo gaztek ez dakigula horri buruz ezer, eta nik uste, ez interesantea dela jakitea aurreko historio guztia. Berrirakurri ez dakit baino, behintzat ongi helarazi belaunaldi berriei ze gertatu zen, eta nola sortu zen, nor sortu zuen, nola debekatu zuten, nola borkatu zuen jende askok horren alde, bai, ezta? Nik uste dut hori funtseskoa dela eta oinarrizkoa. Gu horrekin bizi gara, baina ez baldin bakigu horri buruz ezer, alperrik. Y para mí la ikurriña es un poquito eso, el icono que intenta transmitir al exterior lo que es la idiosincrasia vasca. Azkenean ere zure nortasuna eta zure sentimendua adierazteko eraba dala. Ikurrina hazi eginda, eta askoren aldetik aitortza mailari gorenena jasotzen duen ikur bihurtu da. Izan ere, 120 urte geroago, asko dira harrokeriari gabe, baina harro eramaten dutenak, eta hori da duen baliorik handiena.